iPhonea duzuten ontzat. Hemen, esan behar da lehenik eta behin, iPhoneak ez duela uzten sistema operatibo guztia euskeraz jartzen, baina bai aplikazio asko euskeraz erabiltzen. Eta honez gain, zuek euskeraz aritzen bazarete, sareak edo sistemak ikusiko du euskeraz ari zaretela, eta lehenetsiko du alduen guztietan euskera hizkuntza bezala. Hala ere, guazen ikustea zer egin daitekeen, ajustesetara joan behar dezute, ajustesi eman, eta hemen jartzen du general, bai? General honi eman, eta joan behar dezute idioma y región. Idioma y región, kasu hontan, hizkuntza bakarra espainola dago, hemen azpian daukazue otros idiomas aukera, eman honi, eta hemen euskara bilatu behar dugu. Hemendikan. Euskera, hemen txen. Preferir euskera, preferir español, pues gure kasuan, preferir euskera. Aktualizatzen ari da. Eta kasu honetan alduen guztietan behintzat euskeraz egiteko aukera emango dizu. Eta modu hontara, lehen hizkuntza bezala lehen etxita gelditu da euskera. Egin eta eragin. Zure hatzmarka, euskera.